Zure apartamentu turistikoarekin ez ikaratu. Apartamentua, etxebizitza turistikoa edo landetxea baduzu. Gogoratu Nafarroako turismo erregistroan inskribatu behar duzula. Ez egitea garesti atera dakizuke. 9,000 euro arte. Sekulako ez ustekoa. Sartu www.turismoregistro.navarra.es elbidean eta erregistratu zazu erraz, azkar eta seguru. Izena eman ondoren, alokairuaren publizitatea egitean erakutsi beharko duzun kode bat lortuko duzu. Horrela, konfiantza eta segurtasuna transmitituko dituzu eta zure herrian turismo sozial eta ordenatua sortzen lagunduko duzu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.